Kaixo guzioi, eskerrik asko kanalean egotegatik eta kasu honetan azalduko dudana izango da hain zuzen DeepSeek nola deskargatu eta nola erabili gure ordenagailuan, zuzenean edukitzeko lokalean eta ez konexio baten bidez, askotan egiten den bezala edo telefono batean aplikazio mobil bat erabiliz. Kasu honetan, sistema eragilea Linux Mint da eta azalduko dizuet nola egiten den edukitzeko lokalean. Windowsekin eta Appleekin gauza bera gertatzen da, antzekoa da, oso erraza eta horretarako, hemen ikusten duzue Linux Mint, nire sistema, nabigatzailea martxan jartzen dugu, abiarazi egiten dugu, eta sartu behar dugu hain zuzen ollama.com. Ollama.com honek baditu adimen artifizialeko modeloak, modelo irekiak hain zuzen ere, eta download edo deskargatzeko botoia sakatu behar dugu, klik egiten dugu, eta hor ikusten duzue Mac OS, hau da Macintosh sistemarako, Linux sistemetarako eta Windows sistemarako deskargak posibilitatu aldituztela haiek eta guk profitatu hori, ezta? Eta gainera esaten digu argi eta garbi zer egin behar den, hau da komandoa, ze komando korritu behar dugun. Komandoa kur hause da, hemen oraintxe bertan hemen ikusten duzuena, hause da komandoa. Beraz, terminalera goaz, hemen klik, hemen behan dauka terminala, jarriko dugu hemen, eta beraz, kopiatu egiten duzue, kopiatzeko, badakizue, egiten duzue holan, eta gero saguko erdiko botoiarekin klik egiten duzue eta ja kopiatuta dago hain zuzen hor zerean. Terminalera goaz eta beraz hor begiratzen ari naiz hain zuzen horrelatxe, hor nik horrela egin nuen eta beraz horren simplea da, behin aukeratuta bertsoa eta zera, nik eta daukator Ollama eta orain ikus dezagun Flatpak eta orain ikus dezazuen hemen dago list dezakezue eta azkenean korritzeko hori da komandoa, Ollama run DeepSeek R1-8B egingo dugu, klik egiten dugu eta ja hasten da martxan, abiarazi egin dut DeepSeek. Baina galdera bat egin baino lehenago esan dezagun DeepSeek txinatarra dela, hain zuzen Hansu probintzian sortutakoa, Zeijanen sortutakoa, Hansun hirian, eta High Flyer izeneko fondo batek kudeatua da eta haiek ipini zuten dirua eta ko-sortzailea Liang Wenfen da. Liang Wenfen arrakasta handia eduki du, batez ere GPT-4rekin lehiatu zelako eta pentsa dezagun GPT-4 sortzeko 1 milioi gastatu zirela eta aldiz DeepSeek garatzeko 6 milioi besterik ez. 1 milioi GPT-4 eta 6 milioi DeepSeek R batean. Bai.
Eta horrek sortu zuena izugarria izan zen, ze badakizue Nvidiaren balorea jaitsi zela erabat, eta hortitzek hasi zen arrakasta Liang Wenfenen adimen artifizialeko enpresa onena. Eta beraz, oain dagoeneko hemen terminalean ja badaukagu, hau da, sartu dugu DeepSeek ordenagailuan, lokalean, beraz ez du zertan egon behar konektaturik internetekin, okerespanago 8 gigako bertsioa hartu dut, segun ze nolako ordenagailua daukazuen, nik daukadana oain potentea da, ze da Intel Core i7 eta giga asko ditu barruan, beraz nire aholkoa hoxe da, 8 gigakoa nahiko ona da. Eta gero, euskeraz galdetzen badiozue, nahiko gaizki dabil, diot ez du merezi, eta horrexeatik baina, gaztelaniaz edo euskeraz edo inglesez bai, eta aproba egingo dugu, esate baterako, galdetuko diot edo zer, esate baterako, esan aldidazu, me puedes decir en 2000 caracteres, caracteres que es DeepSeek y cómo nació. Alegia, esan aldidazu DeepSeek nola sortu zen eta zer den 2000 karakteretan soilik. Eta ikusten duzue, dagoeneko ja DeepSeek ari dela informazioa batzen, esaten du el usuario me pide que explique qué es DeepSeek y su origen en un máximo de 2000 caracteres. Necesito proporcionar información concisa pero completa sobre esta empresa de inteligencia artificial enfocada en modelos de lenguajes extendidos. El usuario quiere una respuesta concreta y breve, así que tendré que ser eficiente sin omitir detalles importantes. Puedo estructurar mi explicación en dos partes principales. Primero, definir qué es DeepSeek como tecnología e iniciativa, y luego describir brevemente su proceso de creación. DeepSeek parece especializarse en modelos de lenguaje extensible o grandes, LLM en inglés, y enfatiza la precisión, razonamiento y aplicaciones generales, etc. Bueno, ya está preparando, vemos que la respuesta final debe ser informativa, pero también reflejar adecuadamente las capacidades del modelo, destacando cómo DeepSeek se diferencia en términos de precisión e investigación. Bueno, y ya empieza a darnos con otro color beige las letras, beste kolore batekin ematen digu informazioa, gero behin amaitu eta gero hartu aldugu guzia eta eraman kopiatu eta itxatxi beste dokumentu batean. Ikusten duzuenez oso interesgarria da irakasle eta ikasleentzat lanak egiteko momentuan ordenagailuan bertan daukagulako adimen artifizialeko DeepSeek izeneko modelo hau, oso potentea dakizuen bezala, eta Txinan sortua, Hanzhong hain zuzen ere. Hauxe izan da, eskerrik asko zuen arretagatik, eta gogoratu GNU Linux erabiltzen baduzue, askatasuna lortuko duzue, eta dependentziarik ez duzue eukiko, ezta? Hau da, betiko software enpresa handiekiko dependentzia alegia.